Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara, kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia bertakoa? Guzti horretaz hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Gaurkoan, Ramon La Calzada eta Irati Bañuelos, Lab eta Elako ordezkariekin egongo gara, Nafarroako baratzean lanean ari diren langileen egoeraz aritzeko. Bale, nik uste dut landa eremuan bi modutan edo bi esparrutan banatu dezakegula pixkate jendea, ez? Lehenengo esparrua izango litzateke zuzenean landa ustiatzen duten pertsonak, ez? Eta horiei aplikatzen zaie hitzarmen bat deitzen dela agropekuario, bale? Eta, hitzarmen hau Nafarroakoa da. Beraz, elak adibidez ez du sinatu, guk uste dugu askoz hobea izan daitekela, orain izan ere negoziatzen ari da berriro, gu mailan gaude, ikusiko dugun oraino iristen garen, baina nik esango nuke hor gehien bat zuzenean ustiatzen dut lurra edo landa zuzenean ustiatzen duen jendearen pixkate lan baldintzak edo nahiko prekarioak direla, ez? Gehien bat lan egiten dutelako kanpainen arabera, barazki ezberdinen kanpainen arabera, beraz horrek azkenean estabilidade falta nabarmena ematen dio jendeari, ez? Hemen aplikatzen dira batez ere fijo diskontinuo izeneko kontratu motak, ez? Azkenean azkenengo lan erreforman agertu, ez dira agertu, lehenago bazeuden, baina batez ere orain askoz gehiago erabiltzen dira. Eta, azkenean honek esan nahi duena da, jendeak lan egiten dituela pare bat hilabete, eta gero urteko beste zatia langabezira doa, ez? Orduan, lana eta bizitza pixkatu uztartzeko oso komplikatua da, ez? Hori, esango genuke, esparru horri dagokionez. Eta gero badago, herriberan, beste kolektibo batez lan egiten duena, zuzenean produktu horiek eraldatzen, ez? Beste produktu batzu sortzen, ensaladillak edo zuzenean enbasatzen edo, eta hauei aplikatzen zaizkie normalean hitzarmen estatalak, ez? Adibidez landare kontserbetakoa edo kontserbas vegetales. Eta, hauen baldintzak berriro ere soldaten inguruan eta ez dira onak, azkenean guk uste dugu horrelako hitzarmenak sektorialak, estatalak balio dutela azkenean jendearen lan baldintzak pixkat bat txartzeko. Orduan, hauei aplikatzen zaizki horrelako hitzarmen motak, ez? Langileak antolatu, aldundu eta borrokarako presa agertu direnean, hobekuntzak nabariak izan direla. Guk ordezkaritza daukagun tokietan, hori gehiagizko lanaldiak amaitu, hitzarmenak finkatutako soldatak kobratu, kategoriak aitortu, eta arestian, Huerta de Peralta enpresan astelehenetik ostiraleko lan astea lortu dute, Floret hortikolan malgutasuna mugatu eta arautu egin dugu, eta etenak finko bihurtu ditugu. Azteko ronda derrata eskatu, lesterraziko gara zabaidan. Beste arazo badago eta, uste dut hau behin baino gehiagotan atera dela prentsan eta guk behin baino gehiagotan salatu dugu, dela nahiko nabarmena dela fraudea, ez? Bai kontratazio fraudea, baita ere badago jendea beltzean edo lan egiten duena, ez? Eta hor, nik uste dute administrazioen esku hartzea edo garrantzitsua izan behar dela. Eta momentu honetan adibidez lan ikuskaritzari dagokionez, ez dira iristen. Ez dira iristen, ez daukatelako jenderik edo ez daukatelako borondaterik, ez?
barra guztia zuretzako. Bai, nik uste dut azkenean, erantzuna nabarmena da baietz, ez? Azkenean gizartean rasismoa edo xenofobia badago egunerokotasunean, eta nik esango nuke horrelako esparruetan nun lana hain gogorra den, hainbat ordu eta estabilidade falta hori nahiko nabarmena den, batez ere migrantei, benetan txartu daude, ez? Pertsona hauek, migrantei benetan eragiten die, ez? Guk dakigunaren arabera, batez ere hobeto ordainduen dauden postuetan kapataza edo dena delakoa direla gizonak eta migranteak ez direnak, ez. Orduan, egia da dela gizartean bezalase horrelako sektoreetan benetan eragiten die txarrera, ez. Orain negoziazio mailan laben aldarrikapen nagusiak dira baga, lanaldia murriztu eta kontrolatzea, biga, enplegua egonkortzea eta finkoetenen kasuan kanpainan zehar etenaldietan edo soldata edo langabezia kobratzen dutela bermatzea. Iga, lizentzietan, langile gehiengoaren jatorria aintzat hartu behar da. Eta orduan zor koloniala aitortu eta ordaindu behar du. Eta laga, lan osasunaren arloan, estres termikoaren kontrako neurri zehatzak eta garraio segurua. Garraio, lasai! Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko geltokia saiora. Kilometro zero, bogan dagoen gai bat, bertako ekoizpena, bertako elikadura, baina nola dago Nafarroako abeltzaintza eta nekazaritzaren egoera. Eta ze eredu ditugu elkarrekin harremanetan. Horretaz hitz egiteko, hemen daukagu Imanol Ibero, bera mahastizaina, ardogina, laboraria, alegia. Kaixo? Kaixo Maite Sánchez, Goizuetarra eta beti zuen Unaia, bertako larrek kudeaketan lanean buru belarri zabiltza, ezta? Kaixo, eta kaixo Patxiku Irisarri, Eneko idazkari nagusia, eta beraz sektoreko ordezkaritzan paperan buru belarri sartuta dagoena, baina ardi batzuk dituena ere, ezta? Hori da, bai. Ongi etorri eta esan bezala abia puntua eta lehenbiziko galdera denontzako. Hemen, zuzenean, nahi duenak, hartu dezala hitza. Bertako ekoizpenaz ari garenean, bertako nekazaritza eta abeltzaintza ereduaz ari garenean, zeintzuk dira dauzkagun ereduak gutxi gora bera, jendeak uler dezan. Bueno, eredu nik erren nuke badirela bi eredu, ez? Bat intensiboa eta bestia estensiboa. Eta eredu horiek sektore batzuetan nahiko finkatuak daude, ez? Adibidez, olioen sektorean edo txerrien sektorean oso intensiboak dira, dauden ereduak. Naiz eta, txerrien sektorean eta badagoen baten bat euskal txerriekin eta estensiboan ari dena, esneko behiak ere intensiboak dira Nafarroan. Ez zen gauza bera orain dela 30 urte, orain dela 30 urte 1500 ustiategi, esne ustiategi zeuden, gaur egun 150, eta esne berdina egiten da. Beraz, hor ikusten da intensibitate hori, eta gero estensiboan araitako behiak eta horrelakoak bai ikusten dira, eta gero hartzaintzan ari direnak ere bai, ez? Gero hortugintzan edo mahastegietan, hor ere badira, igual modu intensiboan ari direnak, adibidez patxaranen badaude lerrokatuta dauden patxaranak eta oso intensiboak direnak. Gezurra dirudi, guk irudia daukagu mendian jasotzen alden patxaran pikor hori, ez? Eta hori hor dago, ez? Eta gero, baitere dago modu transversalean ikuste eredu ekologiko bat, gero eta indar gehiago hartzen duena, eta hemen baditugu adibide garbiak gurekin, ereduri ari da poliki-poliki jartzen lurraren gainean,
ezin hobeki erranda, eta lurrari atxikita eta lurrarekin maitasunez lan egiten. Eta pixkate patxikuk aipatutakoaren harira, pixkat ereduaren talka, azkenan nonbait etxaldea bere inguruarekiko daukan autonomia mailan agian neurtu dezakegu, ez? Eta zentzu hortan horregatik igual ekologikoak ematen dio autonomia maila handiago bat, ez dagolako, adibidez nire kasuan mahastizaina gara, dago herbiziden menpe, ez dago abono nitrogenatuen menpe, baizik eta adibidez duela pare bat urte ustu egin genuen hor herriko ikuilu bat, eta horrekin urte pare baterako daukagu ongarritzeko materiala. Ez bertan sortzen diren baliabide horiekin saiatzen gara gure etxaldean modu autonomo batean elikatzen, eta baita ere saltzen ere, ez? Igual transformatzen gurean, eta baita merkatu horiek izten autonomia irabazteko, azkenean ze beste eredua daukana kontran, autonomia eza da, externalia ez josita dagoen autonomia ez da, ez? Munduan miseria sortu behar da, gu hemen eredu intensibo hori garatu ahal izateko, bestela ezin genezake garatu. Zergatik eta nola garatu da eredu industrial hori? Ze azken finean garbi dago auto bat egitea, eramaten zaiola lehen sektorean instalatu nahi duen jende gazteari, ez? Zerk bultzatzen du azken finean auto insostenible batera jendea? Igual, gaztetan, ikasten baldin moduzu, nik nire kasuan FP agraria ikasi nuen, behar da, artikan ja bideratzen dizut, ezin duzu behi kopuru horrekin bizi, zu instalatzen bazara, doblea behar duzu, orduan, nik uste txikietatik sartzen diguten, hori poliki-poliki ez, haunditu imar duzu bertzenaz, akabo zara bukatzen da zure bidea, ez? Eta baditu adibideak nun justuki alrebez egin dutenak, orain punteroak dire eta dira nekazaritza sektorean adibideak, ez? Adibidez, aipatuko ditut anizko jauregia esnekiak, beraien atxa, 80 behiekin, hauek bisemiak sartu ziren eta erabaki zuten jeitsi mar ditugu behiak eta gainera ekologiko nazio du. Aitak burura aramaten zituen eskuak, nola da posible, nik ezin ez bizi, zuek bilek nola imar duzu, eta gaur egun adibidea da, ez? Eta hori da kilometro zero, lehen aipatzen duen baita ere kilometro zero batzutan, hitzak ere modan jartzen dira, ez? Kilometro zero, baina intensiua ere kilometro zero da. Ondoan dagoelakoz, baina hori da egiazki eredua, kilometro zero hitzaren atzean ere badaude hainbat ñabardura nik uste. Imanol, zu instalatu berria zara, ataka horretan topatu duzu zure burua, zein izan da zure esperientzia kasu hontan? Esperientzia argi eta garbi administrazioa behartzen gaitu volumenera igotzera eta behar ditugun inbertsioak egitera. Nire kasua hola simple izan. Maitek bai ez dio ere? Bai, gure semeak, nire bizemek instalatu india, eta ez da, gaur egun igual gehiago, animali gehiago erosin erdia, zergatik beak zenbatuta eskatzen dute, zenbat ujem eskatzen dutela, eta geho ikusten zea haunditu inbertzea animaliak, baina berez, nahi baduzu kilometro zero ekologiko, autotono, oia, ailegatzen naizea, kupuru bat oso handia, entonces ja ezea hoi, entonces gu ez du nahi handitu, baina beak eskatzen dizute bestela subentzion kanpo jartzen-zea. Haun beste traba jartzen dizute subentzion barruan sartzeko eta gaur egun egia dela prima ganadera gabe ezin dela bizi zeatik gure produktuak merkeo ateatzeko elkartean gauza da ezin duzu laguntza hori gabe. Ez imposible, gu ez gea haundila, gu ez gaude gauza gaizki itxen, berez ez, alimentazioan eta dena, eta gure produktuak azkenian nahi badute, erosteko posible badin bada, prima ganadera horiek daudelako. Entonces, lotua gaude, hoi gabe ezin dugu bizi, eta hoi betetzeko baldintza pila bat ukitzen dugu, eta gauz bada, haunditu. Eta gu ikusten gea, ezin dugu, gaina estensibo nola hundituzu, mendila gehiago ez da nola. Barkatu idazuen momentu bat, ze
jarraituko dugu, baino kalera joan beharra daukagu, ze gaiaz kalean ere galdetuko dugu. Eta ikusiko dugu, gure jendarteak zer dio gaiari buruz, zer daki, eta zer eskatzen dio hain zuzen ere etorkizunari. Entzun dezagun. Normalean supermerkatuan, bai. Supermerkatu handi batean hemen auzoan, bai. Herriko supermerkatuan, bai. Askotan nire etxe azpian badago dendak lokalak, orduan erosten dugu bertan edo bestenan eroskin edo horrelakoetan. Bueno, azkenean osasuna da, esan nahi dut, ez? Batzutan kirola egiten dugu osasuna zaintzeko eta hori guztia, eta elikagaia da berdina, ez? Da osasunaren beste parte bat, zaindu beharreko gauza bat. Eta gero gainera, azkenean erosten dituzu gauza merkeak, ez? Batzutan behar duzu merke erosita holan, baina bakizu gero hori, ez? Kalte izan dezakela, gero entzuten duzu minbiziak ezakitze rolloak, ez? Eta hori azkenean asko dator elikagaietik, ez? Orduan, Ongi, horrela zure zonaldean dauden produktua kontsumitzen aldira eta horrela ekonomia, pixkat goratu edo betu gutxienez, ez dakit. Eta berriz gaude bueltan, garbi dago kalean elikadura garrantzia duela eta bertakotasunari garrantzia ematen zaiola, baino, ereduaren inguruan ere ezagutza edo ezagutza horretan aurrera egin beharra daukagula eta horretarako bueltatzen gara. Lehen, eztabaida utzi dugu pixka bat, gazteak instalatzerakoan ze norabide hartu dezakeen, eta hor badago kontzeptu bat, utarena. Esplikatuko diguzue horrek zer dakarren? UTA akronimoa da Unidad de Trabajo, ez? Eta orduan, hor langa bat jartzen dizute, ez? Zu instalatzeko behar duzu UTA bat izan. Orduan, horrek neurri batzuk baditu, bai animalien kopuruan, bai lurren kopuruan, eta gaur den egunean, zerotik hasten bazara hori nahiko zaila da. Ez pasera lehendikan, zu herri batian egon, edo zure aitatik, edo familietatik, jasotzen baldin moduzu, edo animali kopuru bat, edo lur kopuru bat, ez? Orduan, hor badago zailtasun bat, ez? Eta langa bat, eta neurri bat, ez? Eta sindikatotik ere beti aipatu da, ez? Eta zergatik ez jeitsi uta hori eta hasi uta erdi batekin. Zergatik ez animatu horrela jendea sektorean sartzen eta probatzen eta zuk lan egin lurrari lotua nahi duzun moduan, baino probatu, ez? Zeren lehendabiziko langa horrek kriston eskufrenua da. Kriston eskufrenua da eta neurri berdinean ere hori azken finean uta balin bada zenbat abelburu eta zenbat lur baliatzen dugun, abelburuak lurrari atxikituta nahi balin baditugu, badago lurrik edo kontutan eukitzen da lurrera iristeko errestasuna edo noren eskutan dagoen lurra? Ez dagoela lurra. Berez, abeltzaina bezala, zeatik ez da berdina baratza jartzen bazu, oardik eta hartzaia estensiboa zela, baina berez lurrak ez daude. Gainea lurrak beti okupatua daude. Gazteak oso zaila ukitzen dutela. Gazteak nola lortzen dute lurrak, dago subentzioi guziak daude lurran begira. Eta ugemen begirak, ez? Zenbat animalia aukitzen duzu, zenbat lurra daukazu. Entonces, jendea, zeiten du, horren gaizki dago, arauak asko daudela, gehitu. Animaliak gehitu lurra eta bertakoak eta lehenbiziko ailegatzen bazea lurra hori eukitzen duzu. Animaliak igual gurasonak eta familiarrena eukitzen duzu. Baina Andreak, beti heredatu indak gizonak, ez? Andrea nola egiten dute, gaztek nola egiten dute, oso zaila eukitzen dutela. Berria etortzen dira eta lurra hori okupatua daude, UGM asko daude mendian, eta hori nola egiten duzu, ze bideak, bai gaztea jarri berdia, Andrea jarri berdia, pero ze bidea irekitzen dutela jende hori hartzeko, zen joan inberdu gazteak sartzeko, hor dago, esaten den bezala, el pez que se muerde la cola, eta azkenian gazteak ez dute lortzen. Baietz egiten duzu, Patxiku? Bai, arrazoi osoa. Gero Nafarroan
abantailak akotxartean baditugu lur komunalak eta bueno, lur komunalagetan, adibidez estensiboan ari direnak, badute eremu bat, horrela lan egiteko, baina, bueno, Iruñetik beti badaude baita ere komunalak eta hor denak zerealakin, lekaliakin landatu egiten dira, komunalak dira eta hor badago kriston lehia lurra lortzeko. Hor sortzen da nola egiteko merkatu bat, lur hori hartzeko, hor alokairuak hor ere igotzen ari dira, hori ikusten ari gara urtetik urtera, eta gero, dena aipatu du diru laguntzak, PAK delako hori, azkenean hori ez da guretzako diru laguntza bat, hori da kontsumitzaileak dendara joaten delikan eta bere saskia betetzen dulikan, berak prezioak apalago edukitzeko. Ez dira guretzako, bai, guk hartzen ditugu, baina gero guk saltzen dugulikan gure produktua ez dugu saltzen benetan balio duen prezioekin. Eta ikuste hori argitu ere egin behar dela eta zabaldu kontsumitzaileen artean. Azken erreflexiotxo bat, Imanol, askar minutu batean lan baldintzak duinak aldira. Gurean bizirauteko gure buruak esklabotzara edo bideratzen ditugu, gure jardunak ateatzeko eta alden heinean soldatatxoa hilabetean baian egon dadin. Saiatzen gara, baina egia esan ez gizartea sistema eta ez administrazioa ez dugu lagun bidortan. Gogoeta horrekin geldituko gara, baino ez egoera zein den esateko, baizik eta zein izan beharko litzateken bertako produktuak nahi baditugu, kilometro zeroa behar balin badugu, gure inguruneari lotutako produkzioa izan behar da. Gure herritarrek ekoiztutako elikagaiak modu osasuntsuan inguru giroa zainduz eta herria zainduz. Eta gizarte horren parte nekazaria balin bada, nekazaritza lan duin baten bidez egiteko ziurtatu egin behar dugu. Beraz, badakizue, hurrengo geltokira arte. Kaixo, gaur egingo dugu plater bat babarrun batzukin. Babarrun hauek egin ditugu txerri saieskiarekin, adobatuan. Eta, jan ditugu batzuk eta hori beste bide bat ematea aldera, egingo dugu torrada bat. Badago egiteare bai taco batekin, mexikano tortilla batekin edo horrela, edo talo batekin ere bai. Baina guk egin behar dugu torrada bat. Hasiko gara ezurrak entzen haragiari, bale? Haragia jarriko dut hemen. Eta saltza hau egiteko, egingo du oso saltza errez bat. Botako ditugu babarrun batzuk. Baratxuria. Erdia baino gutxiago botako diot. Eta ozpina eta olioa. Irrindu ondo. Hau, perez dugu ja. Eta, hasiko naiz, honi ezurrak entzen. Ezurrak endu diotia saizkiari eta txikituko dut tipulardi bat eta piperberre bat eta egingo sofrito bat eta gero gehitu haragia, bale? Olioa botako dut. Tipula eta piperra, eta utziko dugu hau hemen, ez dakit, 5 minutu edo horrela.
Eta sofrito egiten den bitartean jarriko dugu ogia gorritzen, bale? Olio pixka bat, eta hor utziko dugu. Bueno, sofritoa egon daia 5 minutuz edo zutan, eta ja botako diot haragia. Bale, badugu ja torrada, haragia prest, eta bai enkurtidoak, gazta, eta eskarola eta atxikoria bat, bale? Jartzeko gainean, dekoratzeko. Pues hasiko gara enplatatzen, horretarako torrada erdira, babarru saltza ere bai, orain haragia, eta moztuko ditut tipula pixka bat, pepinilloa ere bai, eta piparren bat ere bai. Eta eskarola, eta txikoria. Eta jarriko diogu piti bat gainean. Gazta ere bai, eta enkurtidoa. Batzuk ere bai, eta olio txorrota bat botako diot, bale, prest dugu ja, honekin. Herri batek bere etorkizuna ziurtatu nahi balin badu, elikadura burujabetza ezinbestekoa da. Eta horretarako 3 ardatz nagusi agertzen zaizkigu. Batetik gure amalurra, gure ekosistema, gure bioaniztasuna, bestetik laborariak, herri bat lurra landuz elikagaiak ekoizten dituena. Eta noski, 3. eta garrantzitsuena esan dezakegu, gure plateretan ze elikagai hautatzen ditugun. Erronka intzela da, baina alternatibak eta aukerak badauzkagu. Eta kontua da, hoiei ekitea, beraz badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira.